guztioi. Eguraldiak jokaldi kaskar bat jokatu digut, azkenean, lehendi biziko eta behin eskerrak eman dizkiogu zentraleko jendeari tokia guztiagatik, ze bestela ez genuen ezpalak non egin, eta beraz, lehendi biziko eta behin mil esker zentrali. Badakizue, aurtengoa 13. ezpalak jaialdia, aurten gizadorrei erreparatuko diegu, gizadorreak gizadorreak bakarrik, beste batzutan beste dantza protokolo batzuetan txertaturik, hori ikusiko dugu gaurkoan, Kataluniatik hasi, Aragoitik segi, Nafarroara heldu eta Araba eta Gipuzkoaraino ere arribatuko gara. Beraz, besteetan bezala, etxekoekin hasiko gara, txikiek eginen dute Andoaingo azeri dantza. Andoainen San Juan egunean dantzatzen dute azeri dantza bertako plazan, hainbat dantzek osatzen dute hango dantza zikloa, eta ziklo hori bukatzen dute dorrearekin. Eta gaurkoan, dugunako txikiek egindako 3 dorre ere, 3 gizadorre ikusi ahal izanen dituzue, beraz, besterik gabe, eta hemen estofatu edo ito ez gaitezen alik eta azkarren hasiko gara, eta beraz txalobero bat dugunako txikiek.
Bueno, eta txikien ondotik handien txanda.
etxetik metro gutxira, dorrea egiten dute, biba kantatzen diote etxekoari, beste etxe batera doaz, han beste biba batzuk, eta hola. Hauek dorreak bakarrik egiten dituzte, hauen saioa hemen behintzat motza izanen da, baina esan digutenez gero Udal plazan eta Gazteluko plazan beste dorre batzuk egiteko asmoa dute, beraz, Berantebilako lagunen dako, herritarren dako, txalo bero bat.
Mil esker tausteko dantzantei, ikusgarria, benetan, haien lana. Eta taustetik, Katalunia aldera goaz, Tarragonara. Bertatik, heldu zaigu, hain zuzen ere, Tarragonako Moixiganga.